Ai, ama, nahikoa gaurkoz, zein ditut eta nekatu naiz. Paulo Azpiazu dator, eta beak 100, 200, 500, ala 1000 aldituin, adi lagunak. Paulo Azpiazu kirolari amorratua da. Harriak jasotzen ditu, kulturismoa eta powerlifting egiten ditu. Gimnasia kontuetan ez dakit Paulok mugarik izangote duen. Helburu bat hartu eta lortu egiten du kosta ala kosta. Gaur nirekin kozinatzea hartu du helburu eta ikusiko duzu zeinen ondo moldatuko den errezeta egiten. Pakora prestatuko dugu. Gorka Irazabalen goreko proiektua berriro bisitatuko dugu. Oraingo honetan bere berotegietako 2 barazki arraro xamar aurkeztuko dizkigu. Kaigua Andeetako barazkia da, okra berriz Afrikakoa, eta kuiatxoen eta piperren nasketa dirudi. Nasketa bereziekin jarraituko dugu. Algortako baserri tabernan kroketen osaeekin egiten dituzten nasketa bereziekin hain zuzen ere. 8 kroketa mota eskaintzen dituzte. Besteak beste urdaiazpiko eta porruzalda kroketak eta garizain zuri eta hauntz gazta kroketak. Ai, ama! Nire izter gixajuak. Eunda bi. Eunda iru, eunda lau, eunda bost, 1005. Bueno, Pablo. Zenbat olako kapasa iziteko hi? Itxeko, desente. Desente? Bai. Zenbaituk desente? Bastaki, pasatzen denanik, momentu, ja tesanean punto batera asko itxetxo zula hobeda igual intensidadia sartzea. Eta igual, hori da, kilo gehiago sartu eta hola repetizioak bajatu. Eta hola esaiz egoten goiz guztia 2000 inbertituko. Horretik, guztia unbiazador, repetizioak eta latzen. Bueno, Pablo, utziko izkila hau, sentadiak beste momentu bateako. Beste baterako. Bestela gero arrantza omendila jumer baian, nekatuta jungun hau, eta ni topera, gustatzen zaite jutia gauza egitea. Elkarrekin goizki hau, pakora batzuk dira buñuelo antzeko batzuk, gerengo jogur saltza bat, eta tomate saltza bainola. Pikantia. Pikantia, ez? Kusikoek, eharra bezeta. Adi lagunak. Bueno, lagunak, eta Paulo Azpiazu, garatuko ja momentu batean hemen errezeta, osagai asko daude, eta ikusi 3 errezetetan banatuta dago, eta esango izun nola ingo deun. Pakorak iteko, aurre ingo deuna da, azalorian erdila, egozi pixkat, 5 minutu. Orduan ja, barazki pixkat bigundukoa, eta gero gainuntzeko osagaiak gordinik botako dugu. Boltxo batean jarriko dugu, bai tipulina, bai asaneieua, botako dugu, komino pixkat, garan masala pixkat, bikarbonatua, txitxirio irina, eta ura. Eta horrekin masatxo bat ingo dugu. Masa hori ingo deuna da bolatxo batzuk, eta prijitu. Eta hori izangoek plater principala. Baina hori laguntzeko, ingo dugu jogur berezi bat, hemen txekola jogurra, estilla, lima, menta horriak, eta Gran Smith, zagar bisilla, eharra, galanta, eta hemen dakau kurrilla. Naztuko deu, eta hori izangoa lagungarri bezala. Eta, jendie gustatzeko fundamentu pixkateko, pikante pixkatekin, hemen dakau, bai pipermin pikantia, oreganua, ospina, jengibria, hemen gindila oso pikantiak, tomate prepatua, eta hemen dakau beste tomate berezi bat, etortzen danaia prepatuta Tailandiatikan, oso sustantzia handikua, eta ere bai botako dugu bertara. Eta gero, lagan jasuku pixkat, hau danai... Horret dana pikantia dia. Hau dana, hau ez da pikantia, baina beste danak iaia pikantek dia. Bai, orduan geho, pixka jarriko dugu hor, asko gustatzen zaio nahi, asko jarri, baina geho bultzatzeko asko berko dugu, orduan lasai biliko gaituk. Eta hemen, lanian hasi behar gaituk, eta aldi berian hitzeiten. Orduan, hiri emango jat. Azteko eta behin. Hau ire kontu jarriko jat jogurran errezeta, bale? Bale. Orduan, inbiar deuna da, behitu. Errazaek, osagai guztin nazten jun, eta gero txorrota bat onena, zagarra ingo deu zuritu eta lauki txikitanin, eta dana boltxo batian sartuko deu. Bueno, famatu aiten nahi aiz Instagramen, aldi berian gauza kontatzen jun berraiz, Bai, poliki. Poliki. Poliki ez, dana etorri jata golpera. Bai,
Ala izatek, este honien ezer, eta dana batea da honien, baina, bueno, dana aurrea iziten, ez da? Bai, aldan mugua, baina aurrera bota bea, bai. Vale, nola izan duan historia, nola sartu ditzen hainbeste Instagramen, YouTubeen, hor sare sozialetan topera? Asko izan zen kuarentenia. Nik ustot kuarenteniak danoi desente aldatu eskula, eta izan zen pixkat hori. Hainbeste denbora etxian bakarrik egon da, eta horri jaten pixka burura hori. Jake grado superiorretara neban entrenadore pertsonal moduan lan itxeko, baina polideportiboak itxita serenez, basan eban, basiko nez igual Instagramen bideoak grabatzen. Era batea obestea, aurreatea berdean nik hau. Hori da. Nola izan nuan lehendabiziko bideoa? Ze izan nuan lehendabiziko bideoa? Hau geldilako, to... Hori hasi lanian. Zeiko, dana barrura sartu. Aurrena jogurra botan, goiaratxo bat emango jat, hementxe, eta gero emango jat zurigailua, eta ja sagarra zuritzen astea nahi bazu, bale? Ez gauzia neri fitnessa guztu gatela asko betik. Unikoa bai konturatu nintzen, Instagramerako bideoak itzen ezin zanean fitnessa dagoela nahiko limitauta. Eta gagola jende asko gustatagakola, baina igual egunetik ze, uneko 30. Orduan hasi nintzen gero pixka kombinatzen fitnessa humoriakin. Humoriakin? Hori ja danei gustalizako, no? Bai, nik gustu bai, con el humor eta pixkat un poco de locura. Eta ineban bideo bat justo, kani bati buruz, en plan Instagramerako, eta bideo horrekin zeban en plan pixkat bumba. Eta lagundu zoztan pixkat hori. Ze izan nuan, zehazki, zerrena izan nuan historia? No, pues, izan zan oso kuriosua, porque kuarentenatik urten izanian, ondio gimnasioak itxita serenez, hasi nintzen kalian entrenatzen. Eta egun batean etorri jaten reto moduan itxia 1000 flexiño barandilla batian. 1000? 1000 flexiño. Gainituan 1000 flexiño, bai, 10 kiloko garrafa batekin bizkarrian jarri. Gainea! Bai. A ver, 1000, zema demora. Eta orduan bukatu nebanean esan zan como que emociona huinitzen, ¿sabes? Emociona huinitzen asko, eta hartu neban justo mobila eta aprobetxo neban bideo bat grabatzeko. Eta neban bideo bat, pues hori, portero moduan ibilitzen ez lanian, justo kuarentenia baino lehen hau, eta hori jaten burura hori, hauki neban mobido bat kani batekin. Eta neban kondaira estiloko bat, en plan kani badator, ez dakize, boti hartuko duzu, kolpatuko duzu, eta bideo horrekin zeban, pixkat, hemen... Ole, que jabato, no? Gustan asko azten. Zein gotorduan, dana barrura bota? Hale, azteko, zagarra zuritu, eta gero lauki txikitan ningo dugu, bale? Bale, nahi basu bitu, iztila bota jozuia, kurria botako zio, baina pixkat, bakizu hau pixka botako jola sustantzia emateko, baina dana ez, bale, iztila bai. Geni zuko aldatzeko mera nahi super simpia, tío. Bai, Dana la plancha... Bai, koipe gutxikin dana plancha, egosita, eta vuelta, ez da? Ikustot kolore asko hemen. Bai, bueno, noiz binkarei zozen berezia sartu ez dago gorputzai, ez da? Bai, horre, txek. Jaten dut berduria, oi askoa eta rosa, sabes? Benetan? Hori zaten da nire... Ire dieta... Horako 3 lau bat jan egonean, da listo. Bai, Hori, bai, eta fruta bizkat. Baina, bueno, geho barazkitan ibiliko, aiz bai, gauza bezberdinak jaten, da, beti ja antzekoa jatituk. Jateo normalian anterakua eta denboria horratzeko bai itxen dut kongelauak erosi. Ez dakit zuze uste oso horri buruz. Bueno, barazki kongelauak onak eba zeudek, Bai. Hogetoek, bai. Adibidez, freskuan izostu badue eta izostuta balin bada ondo, gero ondo goxatu, ondo egosi, eta beti bai geho pixkat kolore galtzen du, zapore pixkate bai galtzen due, baina... Baina, propiedadiak berdinak izaten dira normalian. Bai, asira batean, bai, berdinak. Berdinak, ez? Bai, ez badu... Okerro da, ultraprozesatzua jatia, o baina batzu jainda daudenak eta ez dakizi konserbat eta ezken natural balin badia eta izostu gaioa balin badaude, aurrea. Bueno, hor zemuzua, hori naztu ezu? Bai, naztuta da. Vale, guain, hau zuritu eta lauki txikitanin. Hau zuritzeko zer? Hemen zuri gailua, bai, edo labanakin nahi hogazu, zure kontu. Hoi zure kontu. Bueno, eta Instagramen, nola topatu dezakegu zure perfila, bai? Ba, nik uste dut, Azpiazu jarritxau momentuan jaurten gozala. Bai, Azpiazu fitness dakatipien itxa izena. Azpiazu fitness, bale. Bai, porque ben kontua ineban hasiera batian eta Azpiazu ja jarritxau zeuan. Bai, horretxe jarri eban Azpiazu fitness. Eta, bueno, arrakastan puntua orduan ikusten dek hordekela, pixkat humoria sartuek, pixkat teatro hori sartuek, eta horrek azkenian jendia lotu iteik, ez da? Bai, lehen esan dut zutena. Osa, bagare jendia fitness agurtetak kula, entrenatzia, motivatzia, baina da nitxo bat, pues, ez bozu kombinatzen igual beste zeosekin, o batek dakan igual karismiakin, izan aldala, jo que sé, pues, batik igual naztu alau con el humor, o con la locura, pues, igual bestera izan alda pixkat aspergarriza, mundu guztiai aiatzeko. Bai, bakarrikan kirola eta kirola, beti, bai, gu bezala, zukaldia, baina humoriakin da goxatu eta jolastu pixkat aldi berian, ez da? Bai. Hau zatik esan dozu orduan, ez? Bai, hori hoidek bihotzak endu jok, pepitak eta ez ditugu ber, eta beste gainuntzekoa. Ni guzti gaina betu, moain mostezunakin nahiko. Bai? Bai.
hori sartzen badeu lauki txikiak inda, berta sartu eta listo. Vale? Eta bueno, Paulo, zenbat urte guaia fitness historio honekin, entrenamentu? Entrenatzen? Bai. Bai, entrenatzen hasi nintzen 14 urtekin. 14 urtekin, 14 hasi nintzen, bai. Eta zertan hasi nintzen, aurrenengo kontaktua zerrekin neuki Bai, gauzia pixkat izan zen, ni txikitatik izan naiz oso pertsona flakua. Bai. Pelotan jolasten eban, Bai. baina betik nakan problema hori. Gatza falta pixka indarra. Ez, pues hori, alturia aukidot betik, baina betik nahiko flaku. Orduan nakan betik como kompleju hori, ez, jode. Nakat 14 urte eta ikusten nahi zino baino flaku egua. Bai. Eta sartu gaten buruan hori, nahiko terkuan naizen ez bebai, pues muskulatzia. Baina egisa bebai ondala 11 urte, porque nik diktuto nio getabos. Zegoala inbeste informazio zela lortu, ez, besuak haunditzia hankak. Orduan hasieran hasi etxean entrenatzen. Vale. Hasi nintzen flexioak itzen, sentadillak, dominaden barra bat bejarri neban etxean eta dana nere kontura. Vale. Eta bueno, lehenengo urtean aldaketak hasi nintzen nabaritzen, baina dana moguan. Asko izan zen, ensaio error, esaten den, ez? Ankia sartu eta etara. Eta gero urteekin, poliki junaiz ikusten, nun nakan falloak, hasieran esan dugun adibidez, ez? Etxean enakan ez material askoik, sentadillak eta flexioak itxan ebanian, itxan gero da repetizio gehiago. Porque azkenean... Eta orduan, hartzeguan indarra, baino ez volumena o ez... Hori da, entrenamentuan egon bida progresio bat, ezin dozu astero berdina. Ja. Egon bida progresio bat, porque azkenean... Gehitzen jun berraiz, ezta? Bestela gorputza oitutzek eta ja makaldu ite berriro. Hori da, eta gelditzeza berdin. Orduan nik hasiera batean bai indebala falloa pizkat hori, repetizio gehiago sartu. Baina repetizioen abe bai, azkenean hartu zu resistencia. Fuerza resistencia. Baina... Horrek ez dutxu masa muskularra gehiago ematen. Orduan, intensidadiakin jolastia da oso importantia. Karga gehiago sartu. Orduan, sentadiak igual beino gehiago dozunean, inteligentia hua izango zen. Hogeta bozin beharrian, pues igual hogein, baina markiloko barra batekin. En bede gehitzen jun zenbat ez gehiago, baizik eta pixu gehiokin. Eta horrek lagundu zoztan asko, ben ja etxian enakanean materiala gimnasiora juten. Eta mabostekin hola, ziritzak gimnasiora juten, eta hor gehiago ikasi naban bebai. Vale, polideportiboan, eta hor ja kirolari o entrenatzaile profesional batekin hasi itzan, edo ire konture bai? Ez, pues hori asko da, gimnasioa bertara jun, suertia ukineban bebai, ambiente oso ona zegoala, eta bertako jendiak asko lagundu zoztala. Garrantzitsua, gogotzu juteko, ez da, eta jarraitzeko juten. Bai, nik ustot hori bepizkat aldatu indala oin, gimnasioko ambientia. Jute eza gimnasio askotara, eta jendiak lagundu biharrian, da hogei igual... Postureo asko, no? Postureo, o bakoitza doiala beranera, sabes? Bai, no? Que dotxula berbaikitzen. Nik bai eukini bala kasu horretan suerte esente lagundu insostela. Bai, hori azkenian, boom hau gertatu ekenean hainbeste jende gimnasio eta hainbeste guri surfian asko gertatu zaigu. Leheno surfian sarte ginen uretara, eta danak ginen lagunak, danak elkarrekin, zuk eman olatua hemen gaiar hartu eta zekit, eta guain sartzea jendea mateu da, hola, lehiaketa batian, egun normal batian. Eta zatezo, honek ezin duela izan, hemen honea ondo pasatzea tortzea, ez da? Eta aldi berian, kirolaitea, baina ondo pasatzea izan behar du lehendabiziko historia, bestela gaiten dezu jutia. No horretxek. Bai, aldatu inda. Bai. Osa, zui biltzeza surfian, bai. Bai, ni zurlariana, bueno, zautzan bizi nago, etxe parian dazkat olatuak eta beti indeuzu, baina gaur egun dago, esatean da masifikatu da pixkat. Eta zuk adibidez, gimnasioan leheno zeuden 5 gimnasio, ez da? Eta 5 gimnasio zeuden, eta jende nahiko zeuden, orduan. Jende gehiago iteundian kirola, jarritue beste 5 gimnasio. Eta bain daude 10 gimnasio. Baina itxasuan olatua berdina gaude. Ja. Orduan ez, como que ez dago izan lekuik, ez? Ez dago lekuikan. Leku gutxi, ordu rarotan jun bertzea, pixkat goxatzeko eta lasai biltzeko. Baina, bueno, beste alde batelako dugu hori. Bitartean hemen txebeitu, ja... Hau zatik anabiltza hor? Bai, zatik anaiaiz, pixkat generozua jarritu, baina ez tekezer gertatzen. Ondo zio. Vale, hemen inbiardeken bauza bakarradek gero ingo jau, bai lima bota, eta bai menta horriak bai botako ditugu. Bueno, Paulo, aiaiz horri txura hartzen da nahi, hemen hau egosten dakau, bueltan danan astuko deu, baina guen jungo gea, goreko baratzea, nola iran hemen errezeta exotiko batekin, bertan ebazkae, produktu exotiko batzuk. Guazen. Kaixo, Joseba. Gorka de Zabalnaz, hemen gauz berriro ere goreko negutegitan, gamisfikan, ekoizpen ekologikoan, eta erakutsuko zuez zelan ekoizten dugun gure kaigua eta okra.
Goreko 10 urte dako negutegi ekologikoa direz, ekoizpena, behintzat. Guk egiten duguna da azoka askotan parte hartzea, txapelketan parte hartzen dugu. Batzuk ja erabezita dekoguz, da asunte da olako berezitasun produktuak eta gauza bitziak jartzen ditugu, pixkat erakartzeko gure bezero berriak, eta koizten ditugu urte osotan. Kaigua edo antxotxa, ekarri zigun bezero bat. Esan ez, alduzu olako produktuak hemen ekoiztu? Eta nik, bueno, nola ez? Ego Amerikatoko landare bat da, pepinoen familie, oso produktu interesgarria da, ze propietate osasungarria ditu. Da baita ere, egiten direz, aurpegitarako edo, zera, kremak egiten direz. Ur asko behar dau, da beroa. Hoen hasiko gera batzen gure kaiguak. Pizkatolan landare guztia mugitu behar dugu, ondo batzeko, gitxika, hainbeste berde kolorerekin produktu berde bat ikustea oso zaila izaten da. Sukaldatzeko, 5 minutu hau behintzet, eskaldatu, da gero punta atera izue, hasiak kendu, eta gero betetze. Edozein gauza. Beste era ona, eta hemen Euskal Herrian asko erabiltzen duguna da, satitu eta gero frijitza. Usainean, pepino dantzadak gie. Baina gero, ostantzen, kalabazin antza edo frijita bat dau piperran antza izaten da. Oain okrak ikusiko ditugu, jatorria Afrikatik da. 2 urte daragu olako produktua ekoizten, gure produktuak nolabait bereizteko okra bit mota desberdin jarri ditugu. Bai berdea, eta hemen ikusten duzuena da gorria. Eta oso planta berezi eta lore politak dituzte. Kaiguaren antza, ezetasun asko izan bida, eta hau normalki egiten dena da buztanak kendu, eta gero olako zatie osorik eskaldatzea, eta ostantzien oso txikerra direzenean, zati txikerretan sartu eta frijita edo reboza o urunegaz edo eitzen direz. Eta gero niretzako olako asizak, asko gustatzen gazki, garrotza pixkat izaten da, baina gero sokaldatzearekoan oso fina edo oso gozoa izaten da. Aldatzen da asko bere saborea. Oin, guazen okra berdeak ikustera, erabilgarritasun gehiago izaten da gorria baino, eta finagoa, niretzako pixkete fibra gitxiagoa izaten da. Bai berdea eta bai gorria, osasun txuak direz, bai diabetesa kontrolatzeko, eta baitere kolesterola pixka kontrolpean izateko. Bueno, Joseba, aditu zelako produktua ditudan, bereziak, gozoak, eta espero dut zuk olako produktuekin platertxu batzuk egitea, Ondo izan, gerarte. Hau pagorka artista aiz, ze gauza txukuna egiteituken, eta dana ekologikuan, da, olako ekoizlia berdizkiaguk, Olako sano, olako muskulu egitzeko, nik... Hori bakarrik baratzak ez dik ematen, hori lan egin biharrek, ez da? Lan egin biharrek, ez da? Eta hoi asko jan, bai. Eta hoi asko jan. Vale. Ze moto hoi asko jatituk urte guztian zehar? Nik asko jatot, Pues igual lisa kilo bat egunean, kilo bat petxua. Bai, a ber, ez dago jan biharrek kilo bat petxua eguneko. Kilo bat petxua egiteko zenbat hoi asko behar ditu. Bai, igual 3 hoi asko, 4 hoi asko. Hoi asko bat egunean, gutxi bera bera. Ja, bai. Hoi asko bat eta erdi, gutxi bera bera. Bai, porque bularrak igual pentsatzeu 300 gramo. Bai, ez asko jatot, hoi asko mordua. Bai, asko, igual, 600 hoi asko urtian. Una locura, tu. Horra etxekeratu Instagramen hoi asko urte osoan, ¿sabes? Bai, Pa que brille la porra. Ona. Ai, ama. Ai, ama. Ta, bueno, ize aski ibiltzea izen, zeiteko, kulturismo, fitness esan degitekela, zerta dedikatzea ize aski? Ego esplikatzeko igual pixka da saia. A ber, ni hasi nintzen noin dala 11 urte entrenatzen. Orduan hasiera batean ere objetiboa bai izan, pues, gorputza eraldatzea eta jartzea fuerte. Baina bebai hemen konturatu naiz, motivazioa aukitzeko aukibio objetibo diferentia. Orduan, nahi hausan punto batera, 6-7 urten noianean entrenatzen, ben ja fizikoa lortu nemanean pixka nahi nebana, zelakude alneban hau dana. Eta ineban pixka nere metodologiziak nazten dau pixkat kulturismoa. Kulturismoa izango zala entrenatzea bakarrik estetikoa haitxek, ez? Onditzeko muskula ondizak. Baina bebe izartzen dut asko powerliftinga. Powerlifting? Powerlifting izango zan alterofilian estilokua. Baina alterofilian dia arrankada eta 2 tiempos. Eta jaso bia dozu pisu maksimua alzada batian. Bai, oza, gora, no? Powerliftinga deportean zerakua, baina dia 3 ariketa. Sentadilla, peso muerto eta press de banca. Vale, sentadilla badaki zer da. Inderrandako.
hiru gauz esan dituzu. Sentadilla, diala Sentadilla, sentadilla. hori da. Gero, press de banka hori Press de banka, izango zen, banka horizontal batian, pisuak horizontalki mobitzia. Vale. Press de banka, flexio bat itxamuan, bero barriak. Vale. Eta gero peso muerto, izango zen, barria, behetik, onaino kigotzia. Ah, vale. Hankiakin eta gero una extensión de cadera. Vale. Orduan, irabazten dau, hiru ariketetan kilo geixen mobitzen da benak. Itzen da sumia, eta irabaziko zeban kilo geixen mobitu da benak. Eta orduan, azitzen hori entrenatzen, motibatzeko lehiaketa horietako juteko edo... Bueno, geixen bat, entrenamentuan ere, itzen dituzten entrenamentuak dara geixau kudeuta. Powerliftingera, o rollo crossfit, kulturismoa baino. Porque kulturista batek normalian geixau entrenatzen dau, muskuluak dibiditzen. Ulertozu, balitzen dago ariketa analitiku hauak. Nere entrenamentuak dia agresibu hauak eta barriakin, porque gero bai biotransferentzia harrizak mobitzeko. Vale, oso crossfit antzeko, ez da? Osan, zer daka desbrintasuna bez crossfitetik? Crossfitak itzen da bena da barkatzen dut dana. Indarra, resistentzia, malgutasuna, nik normalian resistentzia eto lantzen, bakarri lantzen dut indarra. Crossfitero batek normalian landu aldau en plan entrenamentu batian. Sentadilla bat, eta gero kanpora jun eta korrika etxia. Osea, kombinatzen dut dana entrenamentu batian. Nik normalian bakarri zentartzen da izindarrian. Resistentzi pixkate ukitziare bai onaek beti gorputzian, ez da? Ez, ona, eta ukibia bai. Gainera osasuntxu egoteko. Baina nik itxautena hori, banatu. Horraitziko egustatzen eta asko mendira jutia, o eskailerak igotzia. Vale. Luerte oso. Eta eskailerak igotzen ez da izenean, mila flexioiteko kapazalima eskailerak noa jute, eskailerak igotzen. Txinako eskailerak batzea da igotzen. Ez que da zeto txuten, hasiera batian azteza gauza batekin eta ja urtiekin ez como que nahi dozu abarkatzea gauza gehiago. Ja. Bueno, Pablo, eta ikadidez, beste bideo batean irire bai ikusi nian, kotxe bat moitzen, o kotxe bat altzatzen, Bai, kotxe bat jasen eban, bai. Eta? Osa, nere fokusa jasen eban. Ire fokusa, altza. Ez justo, atia zabaldu eta sartu zorbaldak sentadilla bat itxamu guan kotxeakin. Eta bi gurpiak altzazian? Bai, osa, bueltian otzan eman osua kotxe, baina bai goza ebala, pues, 10 zentimetros da gutxara. Bai, ama. Osea, suspensioan akontan jarritak gurpiak igo, bai. Kaguin la amar, eta hori nola okurritzen zaizkiko lako lokura egiten jartzia? Ez dakit ez, pues burura torre zaten. Egun ematen moituko... Eta kambio da mobitzen. Kambio iba moitzen, no, hasiko aiz egun ematean. Toko jaten. Horrek Strongmanak dare. Strongmanak mobitzen dituzte, en plan, kamioiak... Hori dira, indartzuak, bai, zera, gurpilai boltak ematen dioena, eta gero kriston indarra, no? Baina horretarako bai bihauzu genetika hona ukitzia. Bai, genetiko horretarako. Porque nik azkenian dakat metro bat eta 83. Bai. Baina eski hori mobitzen da benak normalian dia... 2 metroko bitxuak. 2 metroko bitxuak eta dakela... Bai, egun da berroita mar kilo, eta bai. Bai, kriston bitxuak. Izen bat kilo, ikizan ereno flako itzala. Etxekiak, flako zerra ideitzeko flako. Osea, muskulo bat olako egiteko, ibezelako gorputzartzeko, gorputz pizkatu uki behardek, ez da? A ber, genetik egitzen dugu, baina, bueno, asko izan da lana. Ez, nik genetika fizikoa ez dakat oso ona bez, Ni hasi nitanean entrenatzen, ni pisatiko nitxon gutxora bai, 70 kilo. 70 kilo? 70 eta metro bat dela. Ni pesatzen 70 guain. 72 kilo pesatzen ditu nik. Bai, bani uste neguala zure baino satisa flakua, Bai, Eta hori dakat 1 kilo. 1 kilo askako hain, Eta ikadibez oliaskoa jatia lagatzen baek eta kirolakitia galtzen jungo itzan pixu, ez da? Hau, ez que honek dakana txarra pixka da hori, izan behazala oso konstantia, porque lortzia ez da inbeste kostatzen, baina galtzia kostatzen da azkar. Orduan hon bihaza RKR egunero hor, sabes? Entrenatzen, alimentazioa ondo eruaten. Nik hori dakat lagun bat, baltzeran ere kuadrilakoa, eta tipuak pavo erostezian, da, juteguan karnizeia, eta pavo bat, en 500 gramo, eta zertako berde 500 gramo pavo, eta bokailua iteko, eta bokailua ez nipe izako laite, eta eskatezian 500 gramo pavo, itezian rulo bat danakin batea, eta jatezian bokailua, baina ogi gabe, pavo, fiambre de pavo. Fiambre de pavo, bai. Pavo egosita. Oso loko. Oso loko, no? Eta egunero gatezian hila hori. Janleike, baina ez da, neri fiambriak... Hobeto da naturalizatia janaria, ez da? Osa, oliaskua gana, ez da? Bueno, hemen ikusi ezu zein deten, hemen dago 5 minutu egozi dugu bakarrikan azaloria, eta nola ja gogorrantxea gelditza, baina ja egozita. Ikusi ezu tenerorekin puskatu ahal izan detela. Botaio tipulina, botaio tasanailua, eta guain gainuntzeko osagaia botatzen hasiko naiz. Eta zuk hemen bai, itzein... Hemen jogurra, estixa eta zagarra. Vale, itzein eta lana inberdia bai, ez tekerresa izaten, hemen botaio gokena, azala pixkat. Vale? Azala pixkat, gero erditik moztu, eta txorrota da txiki bat. Planola raskau indu. Bai, oide.
Baina raskau eta moitu. Bestela txurilla ateatzen da txurilla etzaigu komeni, bale? Oide garrazoia. Bale, eta gero botako ziunek menta horriak bai, tabla gainean jarri, uste eta honekin nahiko izango dira. Txikitu ondo, perezila izango bazan bezala eta barroa botako jo, bale? Bueno, eta guain, esku hartian bakazu beste histori bat, ja herrikiroletan esartu zea, bueno, harriakin hasi zea. Harriakin hasi nez, bai. Eta ze musko esperientzia. Ondo. Gustat gata asko arrisa, bai. Bai, Bai, porque gaitzen bat lehen komento gotena. Es como que oinarte ibilina izena hitzen, eta kulturista bat emoguan entrenatzen, powerliftean moduan, konturatu naiz arrisak hartzen da bela hori dana, eta hartzen da bela entrenamentuan, ez? Porque arrisak hartzeko biagozu resistentzia, biagozu indarra, biagozu teknikia. Vale. Eta zemuz moldatu eiz teknikakin da, zaila intzaiko, zenba demora zuaz jarrian historiakin? Ez dakit, bai, ia urte bete jungo naiz. Ia urte bete? Bai. Eta nola nuen salto hau, zerrek animatu zilean harriakin astea? Ez, komento honeman be bai. Instagramen idatzi zuztan izetak, porque izetak zautzen daka kluba. Bai, zahardote ja ondua, bai. Garratin glauak gana, txukuna jarrita. No, daka oso ondo, bai. Bai. Ez, pues ikusi ditxuan pare bat bideo neriak, eta idatzin zuztan ezaten guztoko jakola ni jutia bertara probatzera. Vale. Eta nik esan, bueno, pues probatzearen bajungo naiz. Eta ben ikusi zuztanian arrisak garotzen, zuztan como que kualidadiak dakatela nahiko ondo ibiltzeko. Vale. Ni be konturatu nintzen indarraldetik ondo nabilela, baina teknikia dakat mejoratzeko. Porque arrisa askotan uste dugu, ikusten dugu perurena o lo que sea, dala indarra, baina daka sekulako teknikia atzetik bai. Incluso aieuko nintzen esatera dala berrotamar eta berrotamar. Bai. Ni bakizu hor zer gertatzen zaiten, Pablo? Que nik esatea, jode, ni aizkolan jarri ziaten noiz o noiz, eta esaten dut, nik. Nik jarrianeak enen borra, denboak gehiakin ogutxikin ogaizkin mosten, mostuko eaten borra. Bai. Bueno, nik hartzen behar, 200 kiloko harri bat, nik ez diat altzako, ez da denbora usten baiak, A ver, momento, beina altzanun, behin honitzen araban Urizarran, eta hane honitzen harri jasotzaile batekin, eta jaso nun. Uste tirurogeita 15 kiloko harria, zilindrua. Bai, eta nizate, joden, ni baino gehiago pixatzen un harriba, bentsa jasoet. Baina kostazit daiten, bai. Eta zela jaso zinuan, hori bueltan jasotzen. Hola jaso nun, aurrena honea, gero, eta gero, rast, buelta eman harriait, blasta honea. Gio eukin gerrilla berotuta, bi egun, Ez eskarrixa da, auki behu kriston indarra, bai hanketan eta bai lumbarretan. Bai. Ixa dana da hori. Bai, ez da. Baina adibidez, eske... Eta gero, segun ze harri dan bebai, daka teknika gehiago gutxi hau. Vale, eta ize harrikin moldatzea izo beto? Ba, ni horre haitzik, auki ditut bi kompetizio, eta denbora gutxi noian ez. Osa, ja txapelketa eta nahin dezu? Bi txapelketa auki ditut. Zarautzekua eta gero geldoko harrixa. Vale. Baina, bueno, kena izo zondo ibili, Lehenguan azkena gelditzu nintzen, da bigarrenean azkena aurrekoa. Bueno, aiaiz aurreak Garrantzitsua. Mendiko harrixekin ibili naiz. Mendiko harrisak di harrisak ertakela forma espezifikoa. Bale, ikusi nun errekatik hartzen ditu, eta hola gaina borobilak, obelizen harria bezalakoa, pixar. Tal cual. Orduan hori nahiko ondo etortzegatan eri, porque da indarra gehiago brutua. Osa, teknikia bia oso, pero es más bruto. Eta behin ja kompetizioak nek auki ditutela, mendik aurrera ja gehiago nabilantzen formazko harrisak. Kubikua, zilindrua. Eta hoiedanakin zenekin moldatzea izo beto, zein nahi hau, Onduen, borobilan ikusten. Borobilakin, Porque borobila da potentzia. Jasotzen dozu gona eta gero da gero bum, goraino botatzea. Velocidadia. Zu aizkoran ibili zeinanean? Bai. Zein zinuan, proba moduan o aizkoriakin bebai entrenatzen ibili salako? Ez, bani honitzen, eskolari batzukin historia zabokadozen topatu naiz, da berra izalden mostuko eta hasi mosten, da bete, eta mostu inian. Eta lehenguan, azkenenguan, mostu nun barrion, enborra oso bat, atxurrakin. Atxurrakin. Nire bai junituen da, atxurrakin mostuko da. Atxur bereziak dira, bai, Hola, filoakin. Atxurrak puntia aurrera, no? Bai, baina dia pizkat okerrak, eta inbiar dezu, hola jarri, enborra horra hurrian, da, 3 golpe. Eta gero buelta eman, da beste 3 golpe. Eta nik genuen uste, baina enborra guztia mostu nun. Bai, baina adibes hori esaten den, osea, atxurrakin da... Aizkoriak daka kriston teknikia, Aizkoriak dakala rixa baino teknika gaixo. Igual bai. Bai, da... Aizkoriana pasaba. Oso kompletua eta teknika, eta oso lekuan eman bihar da, eta txukun ibili bihar da, bai. Bai, porque Andoni zeta dibez dabil bera pentatoloiakin. Bai, eska Andoni crack, bai. Eta pentatoloian dago aizkoria. Eta ni beho neiz pentatzen igual hemendik urte bat utzera horretan kompetitzeko, baina eske aizkoriakin ondo ibiltzeko nire izan dozte, minimo igual 3 urte bihetxo zula, Bai, no? Eta super teknikoa, bai. Baina, bueno, jartzen bai zingo, Jartzen bai zingo, Hau gehiago txikitzuko, to? Ba, ondo ziokola. Gauzatea gutxiko ja, beza. No, es que soy muy bruto, tío. En vez de labana txikillakin,
Haundila hartzen bazu, Bai. hola jartzezu, hemen beste esku, eta tak, tak, Ikusi. tak, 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 ba, hola, ikusi, gola segituan, a ber, ikintzak aukera bat, a ber, nola itekeen? Azkenik hau normalian etxean itzen dut, Hola, dana oide. gura iziakin mostot. Ba, dana gura isekin mozte? Bai, Etxukia eta dana, Dana Bai, kantakuekin gura iziakin. Ai, ama. Bueno, urrengoan gure isiak ekarriko iska betortza izenia. Vale? Baseskat hemen, Baseskat. Hau etxean bate basatzen bat, Baseskat, Bueno, hori bertara bota, eta goen jungo geha bitartian, baserri taberna. Hau da, algortan. Eta kurriakin gaudenez, behar egiteitu eundoko errezetak, kurria eta oliaskoakin, kosi ze kroketak. Kosi. Eguerdion, Joseba. Jone eta Iraide gara. Algortan gaude eta hau da gure taberna, baserri taberna. Zatoze barrura gurekin eta ikusiko duzue zer egiten dugun hemen. Hasi ginenean, biokargi geneukan alde batetik etxeko gauzak egingo genituela, kroketak eta bokatak eta dena den, eta gero beste gauza argi bat geneukan zala vegetarianoentzako aukera bat emotea. Gure kroketak dira oso bereziak, izena askotan jendeak entzuten dituenean zen du, baina zer da hau? Okela, helarragaz edo bestakinik, pernia eta porru salda, piperrada, gilda, atuna. Azkenean dira, gero jaterakoan zaporeak dira etxekoak. Hasi ginen 6rekin, beste 2 agertu dira azarotik ona 8, eta Jonek badauzka buruan 3, 4, 5 kroketa zaporez berdinak. Gaurkoan, 8 kroketa horien artean, nire ustez bereziena izan daiteke batez ere guk asmatutako osagaiak dituelako. Eta da, oliasko kurri eran. Bueno, gure kurri gorriko oliasko kroketak prestatzeko osagai hauek behar ditugu. Besamela prestatzeko behar dugu irina, urina eta esnea, hori mundu guztia badaki. Eta gero ja oliaskoa prestatzeko erabiltzen dugu kurri gorri pasta, berakatza, gatza, hemen alboan Fatimak saltzen duen kurri nasketa berezi bat, eta hau da gure saltza mina sekretua eta oso gozoa. Amaitzeko jartzen diogu limoi berdea. Eta gero, oliasko paparra. Hasiko gara, besamela prestatzen, horretarako botako dugu ja esnea berotzera, bero-bero behar dugu. Egin behar duguna orain da, gurina bota geure lapikora. Gustatzen zitzaidan ama behiratzea sukaldean, baina kroketak ez nituen inoiz egin. Baina pasadan urtean azaroan galduko genuenean produktu guztia. Tabernan genituen gauzekin egin genituen kroketak. Izan zen superviventzia. Horregatik, dakit kroketat egiten. Eta gero galdetzeagatik, jendeari galdetzeagatik. Lankide bati galdetu nion eta berak esan zidan Carlos Arginanok beti izaten zuela proportzioa zela bat. Gurina 100 gramo, irina 100 gramo eta esnea litro bat. Orduan, hortik hasi nintzen. Joseba, zure aitari esker. Bueno, hemen badekogu oliasko paparra ja prestatuta kurri guztiekin, gatza, berakatza eta geure saltza minarekin. Bueno, orain oliaskoa eta gurinari botako diogu irina. Gure kroketa arrakastatxuena izango litzateke edo hau, edo zain zuri eta ontz gazta. Esnea bero-bero egon behar da. Hori da gure lankide baten trukoa. Dana batera botatzen du eta hortik jazten da lanean, alo bestia. Eta buelta, eta buelta. Bueno, ikusten duzuen bezala, oso harin aldaketa takata gertatzen da, derrepente. Hau ja eginda eta amaitzeko limoi berdea sala. Eta horrekin ja, amaitzen dugu. Eta orain ja jarriko dugu ostera. Eskuetan olio apurtxo bat jartzen baduzue, dana errezagoa da. Bueno, bolatxo egiten dugu eta irinera goaz. Eta gero arrautzera. Arrautzetik ja 20 birrindura. Eta 20 birrindutik badaude prest frigitzeko. Sabes, Hala, barrura. Baditugu gure kurri gorri kroketak prest eta orain ja, jatera.
Bueno, Joseba, espero dugu gure proposamena gustoko izan duzula. Gure kroketak, oilasko, kurri-gorri eran. Gu hemen geratuko gara, badakizu, Algortan, Baserri tabernan, naiz duzunean, gure kroketak osoa jatera. Mila esker. Agur! Agur! Hau pairaide eta hau paione, zelan txukuna egiten dezuen, eta ze jaki arrak. Ai, ama, holakon bajatea junberko, behin oliasko utzi alde batea eta hola, korroketa armatzen eta, Ite aldek eskapa da egitako batuta. Itzen dut, bai. Lehen gutxo, baina onja ostiralero normalia gustatzen gara. Zerrekin pekatzen de gehiena? Zer gustatzen zaik nesatekera? Berrasegat, etekik gustatzen gata asko txuletia eta rapia, bai. Bai, Beste gunean zarauten jageinoan rape bat, zegoela impresionante. Bai, rape hon bate parrilan inda, ezin hobe. Bueno, hemen txe, dakau, gure masia inda, hau ingo da una prejitu, eta listo daude. Eta hemen inbierduna piperran saltza potente hau, ingo deuna da, ia dana gordinikan botako deu. Orduan, betu. Ia dana gordinikan ez. Gordinikan lehortuta, bai tomatek prestatuta dazkau. Ingo deu, betu, irugindilak jarriko deu. Azteko eta behin, ingo zuna da, irugindilak, birrindu. Birrindu gindilak, baina ez birrindu morterua, ez birrindu maia, bale? Eka pasa, hau zela ditxon dola, en plan, Aurrena bai zanpatu, eta gero, rarrarrarrarrak. Oidek. Eta nik ingo jatenek, jengibre pixka moztu, de bai bertara botatzeko. Bueno, hemen txe. Arri jasotzai asko etzedu eta tatuajekin. Bueno, leheno esan diaten bezala, Urizarrakua Julen dala ustet, arrek badazka. Ibzea, arri jasotzei modernua, ez da? Ni gusto behar. Bai, dudik gabe. Zesate jendeak. Bai, galitxunitzen, lehenengo kompetizio okine banean, adibidez, junitzen nahiko urduri horreitxik. Bai, haber zesate jendeak eta... Asko bai, aparentzia kanpotik, ez? Bai, baina bueno. Eta frontoia normalian juten dianak arrisak ikusten izaten da edadeko jendia. Bai. Kaseruak, honek, bizi guztia doi aztela bai arrisak ikusten. Eta negoan pisa nervioso horreitxik, haber ze petate zeben nitas, no? Ikustia pertsona bat, pues gauza da igual tatu egia ukitzia besua. Ez que nidak lepo guztia. Aurretik eta atzetik. Bai, zema tatuaje askak, bueno, zema ja dana juntatu nintzaizki gila ella, no? Horreitxik, tatuaje honek dia realismoa. Orduan, realismoa danez doiazte piezaka, puzzle baten moduan. Eta en plan, zehose txikisa. Orduan, piezaka doiaztenez, pues doia bat, bi, iru, lau, lepuan bedakan lau, oza, soiaz en plan pegotia jartzen gorputz guztia. Eta jakin aldia zer dia, no se topa dezakeun zure gorputzina tatu hauta? Venga, guain jengibrekin. Txikitzu hola en plan? Bai, baitare, zanpatu eta pasta da desela inbiar deudanak. Bai, bueno, daneti dakat. Pues infantziako gauzak, kuarentenako tatuaje bat bai neban hemen, plan eska bat pistoliakin, dakala gero jarritzen ben antifaz bat, izango zela pizkat. Bai, ez txulo. Pistola guantxe gaina tirua bota, okia botatzen nahi da, ez da? Izango zela pizat COVID-an kontra moguan, ez? Bai, Bai, burrukan itxan. Vale. Ze gehiago topatu zamen, begioak, hemen ez, da? Bai. Zer dek bai, begi hori? hau komentautan hau, en plan, YouTubeko bideo batean, lepuan pizkatakat jarritzen nere bizitza, ez? O bizitza daka referentzia moguan. Aurretik izango zen, az de pikas bat, begi batekin. Az de pikas da, en plan, como... lehenenko zenbakixak gero nik betez ditut urtiak apiriak batian. Eta begixak transmititau pixkat igual naturalidadia muan, ez? Zabali da olako. Gero dakat jarritxa stay hungry, ingles izango zala mantente hambriento. Pues hori, bizitzan aurrera botatzeko, zure objetiboak lortu. Gero albuetan dakat bi larrosa, baina larrosak dake jarritxa bai arantzak. Eta izango zan pixkat hori, kamino gogor batek azkenean eruango txula pixkat como al éxito, ez? Porque la rosia da como la flor del amor, la flor de la belleza. Eta gero atzian dakat jarritxa kalabera bat. Izango zala... Eriotza. Eriotza hori da. Vale, ya atzian bazpare, ez da? Bai, dakat jarritxa bizitza, en plan lepuan. Ostra, Pablo, ematik filosofo bat aizela, ez da? Ya te digo, tu. Onda. Bueno, hemen ikusi alek, zagar hainauk, zuk hemen naranja sala, pixka txikitzen, edai botako dugu horrela, naranja salak emango jo toke harra. Hori, hemen jartzen hau zu, bai. Dana horreako. Eta gero botako ditu, zuko pixkate bai. Eta lehen hori bai, indeuna hemen, Azala, bota dio, baina zuko ez dio bota. Pixka botako ziot hemen, bale? Ikutu txiki bat. Bai. Sustantzi pixkat emateko. Bale. Eta hori, behitu, Bai. Haure bai, harrian bezalaek. Indarra berdin, baina teknikari baita. Hemen, behitu, hola, justek, albotaka botatzea jatenean, tipo frikzio bat sortzen dek, eta frikzio horrekin berdik papilla bezala sortu, bale? Gero egiten dek, harrapatu, eta berrio frikzio bat emate dugu, bale? Venga, eman egorra. Vale, hori listo, hau listo.
Eta ia, bota jo azala, botako zio, oregano pizkate, bai. Vale, segi txikitzen. Honei, pepita kenduko zizkiot, eta honen zukua, bai, bota berdeko morteroa, bale? Vale. Pepitak bota kendu izkiot ez sartzeko, berrindu, eta bota honea, eta gero bota berdituzu, gainuntzeko osagaiak. Piperra, tomatia, eta beste guztia. Vale, hori ja organikoa bota, eta ni hau pregitzen hasi bihar nauk. Hemen jarraitxukot bueltak ematen? Gure pakorak, bai, jarraitu bueltak ematen, eta betu emango ja, goiara txiki bat, piper mina pixka botako jo, hola, bale, eta guen botarezu bai hau, eta bai hau, bale? Gauza mordua, ez, botatzeko? Gauza mordua, bai, esan dia sustantzia eukiko gula, pikante izango gala, eta jateko, holako gauzak inoiz edo errezetan gainetikan botatzen, beti izkina baten laga. Eta gero nahi duna jande sala. Bestela pikante etzaio nahi gustatzen, ja liau dio zu plater guztia. Ez gainera betik egoten da baten problema bat horrekin, ez? Bai. Bueno, hau esek, holaxe, borobiltxoakin, eta pregitzea. Baina behitu, bi tomate horiek bai dana gota. Hori ja dana. Ze bi tomate, bi honek? Bai. Bada, tomate italiarra o tailandesa oso pikante dana, eta bestea da etxeko tomatia. Tailandiako hori deitzen da sriracha. Da berezia ja prestatuta etortzen da. Bai, ez produta no, eta oso gozoa belitza. Bai. Bueno, eta guain, esku artean orduan, buru belarri zabiltza harriakin, bueno, entrenamentuak iten, ez da, gre bai. Hori da zure ogibidea, ez da? Hori da, ez nik lan itzen dut entrenadore pertsonal moduan. Bale, entrenadore pertsonala, baina nola moldatzea jendea, o nola topa dezake zure... Bai, hasiera batean hasi nintzen klase presentzialak ematen. Bai. Ez, bueno, klase presentzialak eta online bitxartez. Eta jaoin presentzialak pixkala gain ditut, porque konturatu nahi zonea, naizela urte osua entrenatzen. Eta naizela azkenean nahi atzen jende guzti entrenatzera. Porque klaseak dian ez individualak, pues ordu bete pertsona batekin ez saiatzen danera. Orduan oin hasi nahi zeru baten asesoramento guztia online bitxartez. Vale, zeona, no? Orduan etxetikan jendia galdikin eta nahi ekin entrenatu. Hori, nik ordenadoran erekin eruaten dut, eta pues libreak atenean, pare bat ordu sartu egunean, gehi historizak grabau, youtuberako bideo batzuk. Vale. Itxaiztut rutinak, pues segun ze objetibo dakan bakoitzak, pues o rutina bat, o rutina eta dietia. Vale, eta dibes, ez dakazu entrenamentu leku fisiko bat orduan, guain bakarrikan iten dezu ordenadore bitartez, Presentzialak emate ditutenian, emate ditut Donostian, anoetan. Vale. Orduan momentuan hor nabil. Gero igual bai guztoko jatela aurrera ugitzean ere lokala. Vale. Eta tipo batek iri nahi bai topatu, nun ite irekin? Bai ez, dana Instagramen bitartez, Bai, Azpiazu Fitness eta... Azpiazu Fitness, venga, irekin nahiko nian, ikordutegia mateako noiz dakasun libre, eta... Hola da. Vale. Eta zer jende mota, zerren bila jutea jendia gehiena, zer somatzen dezu gehiena? Hori normalian... jendeak nahi dugu dana askar. Bai, askar. Eta hemen askar da ondo, usuak egan. Ez, nik hori beti komentatzen dut. Resultauak etortzea, baina biada denboria bai, eta konstantzia aukitzea. Normalean jendeak nahi dugu masa muskularra irabaztia. Masa muskularra indarra eta grasa gutxe aukitzea. Betik entzutena tonifikar. Tonifikar behizatez ez da existitzen, hori, porque zindozu gorputz bat masa muskularra irabazi eta grasa galdu. Osa, ez que dia kontraproducentes moguan. Osa, txarratan adaka izatea. Bai, nik ustot jende guztian edabela hori, ez? Masa muskularra aukitzea, pizkan markauta eta definiduta. Eta zuk orduan zenbat denboran lortzen dezu objetibo horiek betetzia edo, bueno, desberdina segun zenbat denbora dakasun, zenbat... Ba, igual etortzen bajata kliente badakala grasa desente, hasieratik esatejat, lehenengo objetiboa izan behar, grasa hori dana kendu, eta gero denboriakin masa muskularra irabazten jun poliki-poliki. Tortzen bagata pertsona bat oso flako daula, bania zinitzan moduan, igual ja hasieratik hasiko gehiago jaten eta indarra lantzen. Bai, da pizka segun hori. Eta adibidez, hastian zenbat entrenamentu dan egokia hola, hori zuk aukeratzen zu pertsonakin, segun zenbat denbora dakan, eo nola moldatzen zeaten. Bai, hori normalian presentzialak bai pizkat erabiltzen ditu como toma de contacto. Idazte ostanean batek, nik orientatzeko ze rutina eta ze dieta jarri, esategan lehenko, pues igual klase presentzial bat hobi hartzia. Eta behin ikusitzea berak ze goera fiziko dakan, dakat ja base bat hartuta jakitzeko ze diseinai. Nundikan ibili eta no. Hori da, bai. Bikain. Bueno, guain hori, listo dakazu. Hau listo da. Bota honea, bueno, dana ez dakizartuko zaizun, goiara batekin lagundu, pixka bota bertara. Nik ingo etena bateko. Koltama, bueno, animatzen baiz eta ondo lortzen bai. Pizio daka honek, Bai, hori... Entrenatzeko ondo ongo, banarri jamoitzeko, Kuarentenan gelitzen bada berri hot, pues honekin, tu, biceps lantzeko. Ona. Bueno, diru, lau bosei, gainuntzeko egin goitugu, behitu hortxe dazkau prestatuta.
Hau hemendik hartuko ju, hau jarriko ju. Eta etzekiat, saioa bukatzeko hainituan pentsatzen etzekiat, zehose altza, etzekiat, hemen balda zerbait altzatzea gakenik etzekiat. Pues igual inaldo una da zieran zuk inditzuzu sentadilla batzuk. Bai. Ikusteko ze izango zen sentadilla intensidadiak initzea. Vale. Mego zu jaso ingo txut da ingo itxut pare bat. Ni ire gainean. Bai, torri. Zer jo aiaiz? Torri. Nola jarriko na? Mendiko la helduta. Ai, bola letxe! Gutira el potro, majo. Bai, ai, ama! Agur, laguna! Hemen txegin ditzea, mila ingo ditugu.